Gabon guztioi eta ongi etorri. Eusko Jaurlaritzak legebiltzarrerako hauteskundeen egungo bozken aurreikuspeni buruzko txostena plazaratu du ostiral honetan. Dokumentu horren arabera, EAJ eta EH Bilduk lortuko lituzkete eserleku gehien 28, pasaden hauteskundetan baina bat gehiago biek ere. PSEek 11 izango lituzke, PPek 7 eta Voxek bat. Sumarrek ez luke ordezkaririk izango Gasteizen. Familia bat etxegabetu dute ostiral goiz honetan Bilboko Aldezarreko Bidebarrieta kalean. Eraikinaren parean aritu dira protestan 10 herritar Azet Etxebizitza Sindikatuaren deialdiari erantzun da. Hala ere, ezin izan dute desalojoa gelditu eta goizeko 9 inguru sartu da komitiba judiziala etxebizitzara. Ertzaintzaren kargak ere izan dira inguruetan. 3 adingabe dituen familia alokabideko pisu batean zegoen bizitzen, aspalditik hutsik zegoena Azeten esanetan. Euskal Autonomia Erkidegoko osasun itunerako maila 11. aldiz bildu da ostiral honetan. Azken egunotan eztabaidetan parte hartzen duten hainbat alderdik azaldutako desadostasunen ostean, 24 lan ildoen erdiak onartu ditu mahaiak. Hizkuntza politika eta arlo publiko-pribatuaren arteko harremana izan dira desadostasun gehien sorrarazi dituzten gaiak. Gogora Institutuak ekitaldi bat gauzatu du ostegun honetan ekainako 26 torturaren biktimei babesa emateko nazioarteko egunean. Bertan, tortura kasu guztiak aintzat hartzeko eskaera luzatu dute. Torturaren biktimei babesa emateko nazioarteko egunean ekitaldia antolatu du Gogora Institutuak Bilbon duen egoitzan. Ekitaldian parte hartu dute Pako Etxeberria lege eta auzitegi medikuntzako mediku espezialistak, Olatz Barrenetxea psikologoak eta Isone Fernandez torturaren biktimak. Fernandez 2025an atzilotu zuen Espainiako poliziak eta torturatu egin zuen. Behin-behineko espetxealdian 4 urte eman ostean aske geratu zen kargurik gabe. Fernandezentzat prozesu luzea izan zen bere burua biktima gisa onartzea. Urte askotan torturaren inguruan egondako isiltasunak ez zuen horretan lagundu. Salatu du torturaren inguruan sare oso bat egon dela, jarduera horri zilegitasuna eman diona. Tortura kasu guztiak aintzat hartzeko eskatu du Fernandezek. Etxeberriak esan du denok ezagutu ditugula gure inguruan torturak pairatu dituzten pertsonak. Eta harrigarria litzatekeela, Euskal Herrian tortura kasu baten berri izan ez duen norbait egotea. Barrenetxeak bere aldetik adierazi du tortura fisikoa eta psikologikoa ezin direla desberdindu. Tortura fisikoak ondorio psikologikoak dituela eta tortura psikologikoak kalte fisikoa eragiten duela. Maria Jesus San Jose Eusko Jaurlaritzako Justizia eta Giza Eskubideen sailburuak torturaren errealitatea aitortzeaz gain gaitzespen irmoa adierazi du eta gertutasuna azaldu die torturaren biktimei. Zuei indarkeri hori jasan duzuen noi nire babesa adierazi nahi dizuet eta gertutasuna eta ordezkatzen dudan gobernuarena sarri asko seguruenez faltan sumatu duzuena. Nabarmendu du kasu guztiak salatu behar direla. Horrela, biktima guztiek egia, justizia eta erreparaziorako eskubidea izan dezaten eta euskal gizarte osoak ez errepikatzeko bermea izan dezan lan egiteko konpromisoa hartu du. Madrilgo Kongresuak ostegun honetan onartu du 1978ko Sanferminetako gertakariak argitzeko egitasmoa. Poliziak bertan erahildako Germán Rodríguez Elekai taldeko militante iruindarra ere biktima gisa aitortzea adostu dute. Germán Rodríguez biktima gisa aitortzeko eta 1978ko Sanferminetako gertakariak argitzeko egitasmoa onartzea lortu du EH Bilduk Espainiako Kongresuan. Besteak beste, Germán Rodríguezi eta 1978ko Sanferminetako biktima guztiei aitorpen instituzionala egitea eskatzen dugu. Memoria demokratikoaren legea betez horrela. Premiazko iruditzen zaigu gainera sekretu ofizialen lege frankistari amaiera ematea eta gertaerekin lotutako dokumentu guztiak desklasifikatzea. Bada garaia eta. Espainiako gobernua osatzen duten alderdiekin adostutako erdibideko zuzenketa bati esker, PSOEk eta Sumarrek konpromisoa adierazi dute egia ezagutzen laguntzeko eta Nafarroako gobernuarekin eta parlamentuarekin batera lan egiteko 78ko Sanferminei buruzko dokumentu, informazio eta datu guztiak haien eskura jartzeko. Memoria demokratikoaren legea betez egingo da Germán Rodríguezen aitorpen instituzionala.
Aldeko 174 boto jaso ditu proposamenak. PPek eta Voxek aurka bozkatu dute eta UPN abstenitu eginda. Hala, Kongresuko gehiengo parlamentarioak onartutako egitasmoak 78ko Sanferminetako biktimak oroitzeko eta aitortzeko ekitaldi ofizial bat bultzatzeko beharra jasotzen du. Biktimen, Sanferminak 78 gogoan bezalako elkarten memorialisten eta Nafarroako erakunden parte hartzea bermatuz. Ildo horretan, EH Bilduk gobernua osatzen duten indar politikoen konpromisoa erdietzi du 1978ko sekretu ofizialen legearen moldaketa bultzatzeko, gardentasunaren oinarritutako marko juridiko berri batean aurrera egiteko eta dokumentuak desklasifikatzeko 78ko Sanferminetako gertakarien gisako egoeren egia ezagutzeko eta argitzeko. Horrez gain, 78ko Sanferminetako eta 1976ko martxoaren 3ko biktimen elkarteen parte hartzea sustatuko dute giza eskubideen aurkako urraketak argitzeko batzordean. Oztopoak oztopo eta trabak traba. 57 urteren ostean ere, German gogoan zaitugu. Gasteizen adin txikikoa dituzten 2 familia etxegabetzeko arriskuan daudela ohartarazi du ostegun arratsalde honetan auzoan bizi taldeak Arabako hiriburuan eginiko agerraldi batean. Gasteizko auzoan bizi etxebizitza sareak ezagutzera eman du adingabeak dituzten 2 familia kalean geratzeko arriskuan daudela. Azaldu dutenez, udalaren eta gizarte zerbitzuen utzikeria dela eta daude familiak egoera horretan. 2 adin txikiko dituen familietako bat duela urtebete baino gehiago pentsio batean bizi da. Zehar ieslariak laguntzeko Espainiako batzordeak duen aldi baterako harrera proiektu baten bitartez sartu zirenetik. Orain harrera proiektua eten eta pentsioak ez diela inolako irten biderik eman salatu dute. Are gehiago, kaleratzeko prozesua abiatu duela. Beste kasua, aurretiko inolako abisurik gabe ekainaren 18an poliziak etxe gabetu zuen familia batena da. Horren ostean, gizarte larrialdietarako zerbitzuak ostatu batean 5 gau igarotzeko aukera eskaini zien, baina bakarrik adingabe eta guraso bat hartzeko proposamena egin ziela salatu du familiak. 2 kasu hauek salatzeko agerraldia egin dute Gasteizen. Horretara batu dira ere Abendaño eta Federico Baraibar ikastetxeetako zenbait irakasle. Ohartarazi dute adingabeak kaleratzeko mehatxupean egoteak eragin handia duela haien ikasketa prozesuan eta argi utzi nahi izan dute etxebizitza eskubiderik gabe ez dagoela hezkuntza eskubiderik. Familiei euren babesa agertu eta instituzioei etxebizitza duin bat emateko deia luzatu diete. Auzoan bizi etxebizitza sareak agerraldian azpimarratu du 2 familia hauen kasua ez dela bakarra eta udalari eta gizarte zerbitzuei 2 familientzako etxebizitza duinak, familiako kideak ez bereiztea, hutsik dauden etxe publikoak erabiltzea, gizarte zerbitzuen baliabideak handitzea eta gizarte langileen lan baldintzak hobetzea eskatu diete. Araba, Bizkai eta Gipuzkoako enplegu legea moldatzeko hainbat ideia ezagutarazi dira azken asteotan. EH Bildu eta EAJak euren proposamenak plazaratu dituzte lanpostu publikoetarako hizkuntza eskakizunei eragingo liekenak. Hona hemen euren arteko ezberdintasunak. Azken asteetan Euskal Autonomia Erkidegoko enplegu publikoaren legea aldatzeko proposamenak jaso ditu Eusko Legebiltzarrak. Proposamenak Euskal Administrazio Publikoan euskararen erabileraren ingurukoak dira. Batetik EH Bilduk euskara enplegu publikorako sarbidean ezinbesteko baldintza izatea eskatu du. Horrek alderdiak azaldu duenez, administrazioak egiten dituen deialdietan euskarak duen pisua handitzea eta hizkuntza eskakizunen aurkako oldarraldi judizialari aurre egitea suposatuko du. Ezartzen duena da, lehenik eta behin olako olako horma bat ezartzen dio, batez ere euskararen kontra bizitzen ari geran oldarraldi hori ez, oso agerikoa dena eta oso bortitza izaten ari dena. Bestetik, EAJak orain kontraproposamen bat egin du. Euskara eskakizunak eskatzeko derrigortasun indizea kentzea lantzen du proposamenak. Eta beraz, erakunde bakoitzaren esku geratuko litzateke lan eskaintza publikoetan eskakizunak jartzea. Eurek bakarrik aurkeztu dute proposamena ez baitute lortu PSE-rekin ados jartzea. Guk uste dugu, hemendik aurrera ona izango litzatekeela, erakunde bakoitzak edukitzea bere autonomia, bere hizkuntza eskakizunen derrigortasun data ezartzen duten plazak ezartzeko. Erakunde publiko bakoitzak, udalak, foru aldundiak,
baita ere gobernuak edukiko dute autonomia euren indize propioak sortzeko. Eta beraz, bere plangintza propioa egiteko. Sindikatuek ere euren iritziak eman dituzte jaso diren proposamen hauen inguruan. Ela sindikatuko idazkari nagusiak Mitxel Lakuntzak 11 telebistan izandako elkarrizketan adierazi du bi hizkuntza ofizial egonda, biak maila berean egon behar direla. Beraz, EH Bilduren proposamena egokia iruditu zaiela argi utzi du Lakuntzak. Guri oso egokia iruditu zaigu EH Bilduk planteatu duen lege proposamena. Horrekin bat egiten dugulako eta hori ere elak aurretik askatua zuelako. Hemen bi hizkuntz ofizial baldin badaude, bi hizkuntz horiek parekatu behar dira. Eta hori gaur egun ez da egiten. Lab sindikatuak ere EH Bilduren proposamenaren alde egiten du. Horrek azaldu dutenez, orain arte administrazio publikoan dagoen perspektiba irauliko du eta administrazioa osoki euskalduna izango da. Eta beraz, euskara eskakizunak lanpostu guztietarako beharrezkoak izango dira. Hala adierazi du Urko Aierbek Lab sindikatuko euskara idazkariak. Derrigortasun indizea ezabatzeak, EAJak proposatu duen bezala, atzerantz egiteko arriskuari irekiko lizkioke ateak. Instituzio bakoitzaren hizkuntza eskakizunak zehaztea, lehiarako zelai bihurtuko luke, azken hitza epaileek izaten jarraituko luketelarik. Gauzak horrela, Lab eta ELA sindikatuek EH Bilduk landutako proposamenaren alde egingo dute. Hala, bi sindikatuak bat datoz esatean EAJak aurkeztutako proposamenak gaztelaniaren nagusitasuna ekarriko duela. Bi hilabete, baina gutxiago falta dira urtengo Bilboko aste nagusiari hasiera emateko. 2025ko jaien edizioak baditu jada pregoilari eta txupinera. Doktor Deseo taldeko abeslari den Francis Diez eta Txori Barrote konpartsako Olatzagirre urrenez urren. Bilboko aste nagusiak 55. edizioa beteko du aurten abuztuaren 16tik 24 eta bilbotarrek dagoeneko badakite zeintzuk izango diren aurtengo pregoilaria eta txupinera. Doktor Deseo taldeko abeslari Francis Diez eta Txori Barrote konpartsako kide Olatzagirre izango dira Bilboko aste nagusiko pregoilaria eta txupinera. Doktor Deseoko abeslariak 41 urteko ibilbidea du musikagintzan. Bilboko Uribarri auzoan jaio zen Francis eta bilbotar peto-petoa dela dio udalak. Azaldu dute Doktor Deseo taldaren buruan emozioz, indarrez eta poesiaren bidez bete dituela agertokiak. Agirrek 17 urte daramatza konpartzakide izaten. 1979an jaio zen eta Santutzukoa da. Delineatzailea da ogibidez eta Bilboko udalean egiten du lan. Itziar Ituño Iasko pregoilariaren eta Nagore Ugarte Iasko txupineraren lekukoa hartuko dute Diezek eta Agirrek. Pasaden ekainaren 13an, Urtzi Urkizu Berriako kazetariak Midas saria jaso zuen. Hauxe da, gure berri emaile Udane Arbeori kontatu diona kazetaritzaren inguruko errekonozimendu hau jaso izanaren inguruan. Midas erakundea hizkuntza gutxiten eta erregionalen hedabideak batzen dituen erakundea eta aurtengo Midas sariak banatu berri dituzte. Kazetaritzaren saria Urtzi Urkizu Berriako kazetariak jaso berri du. Eta bihotzez, mila esker Midas elkarteko epaimaiari sari honegatik. Aurreko ostiralean ekainaren 13ko gauean, Esloveniako herrixka batean jaso nuen Midas kazetaritza saria. Eta, Midas esan dezagun, da erakunde bat, Europako erakunde bat, biltzen dituena hainbat egunkari eta hedabide, eta dira hizkuntza gutxitotakoak eta hizkuntza regionaletakoak edo esan dezagun, estatu batean, nahiz eta hizkuntza hori ez izan ofiziala edo ez izan nagusia, hiztun komunitate batek daukan komunikabidea. Esate baterako badaude Finlandian, Suedieraz argitaratzen diren hainbat egunkari eta aurtengo batzarrean ere horietako bat Finlandiako hiri eta eskualde batean Suedieraz argitaratzen den egunkari bat. Edo baitare adibidez 12 urtez presidente izan dena Edita Slezakova, bera ari da hungarieraz, bere egunkaria da egunkarieraz, baina argitaratzen da Eslovakian. Eta bada Errumanian argitaratzen den beste egunkari bat hungarieraz. Horrelako hedabideak dira eta noski baita ere euskalduna bezala gallegoak eta katalanak, ezta. Eta sari hori hasi ziren 2004 urtean ematen, eta urtero bi sari daude, bat Botoman Habsburg saria eta
hori ematen zaio kultur mailako pertsona esanguratxo bati, eta aurten Milan Rakovac, 85 urteko idazle, kazetari eta dokumentalegi kroaziarrari eman zioten, da bera elkarrizketatzeko aukera izan dut gainera, eta kazetaritza saria niri egokitu zitzaidan, eta saria eman zidaten hizkuntza gutxituetako komunikabideen jarraipenagatik, berrian idatzitako artikulu eta elkarrizketengatik. Niri Euskal Herrian ez diate inoiz kazetaritza saririk eman, beraz nazioartean gaina sari bat jasotzea eta joatea Esloveniara dena ordainduarekin eta han beste herrialde batzutako kazetariekin saria jasotzeko momentua oso polita izan zen, oso berezia, eta egin nuen diskurtso bat inglesez 7-8 minutukoa, momenturen batean euskaraz ere errepikatu nuena esaldiren bat, eta bukaeran bertso bat kantatu nuen 7 puntukoa, eta oso pozik eta arro sentitu nintzen, eta berotasuna handia sentitu nuen beste hango kazetarien aldetik, eta beraz gau ederra izan zen. Komunitate txiki guztiak joan gaitezen saretzen, urak bidea eginen dula jarrai dezagun amesten. 13 hizkuntzatan argitaratzen diren 28 hedabide dira Midasen parte. Aurten gainera Martxelo Otamendik hartu dio lekuko azken 12 urteetan erakundeko presidente izan den Edita Eslezakobari. Oen Martxelo naiz eta berrian erretiratuta dago, dola 2 urte erretiratu zen berriako zuzendaritza lanetik, baina jarraitzen du lanean eta esaten du tokatuko zaiola lan egitea, eta azken finean Europako hizkuntza gutxitutako hedabide askok egoera zailak bizi dituzte. Martxelo Otamendik aipatzen zuen adibidez, zerbait egin beharko litzatekeela Nos Diario galegozko egunkariaren aldez, Xundaren aldetik ez dute sosik jasotzen, ez dute laguntza publikori jasotzen, gogoratu behar da ere Euskaldun egunkaria sortu zenean lehenengo 3-4 urtetan ere Jaurlaritzaren aldetik ez zuela laguntzari jaso, zorionez gaur egun erakunde publikoen laguntza badu berriak, baina badira beste errealitate batzuk bizi dituzten komunikabideak eta galegoena bat hori da, ez? Eta orduan, bidaia ere oso interesgarria izan da beste herrialde batzutako errealitateak ezagutzeko eta beste komunikabide batzuk eskutan ere egunkari horiek izateko, haien diseinua nola dan ikusteko, eta norbere burua ere ikustea, eslovenierazko egunkarian pare bat aldiz, baita ere polita izan da. Urkizuk dio garrantzitsua dela hizkuntza gutxituen artean saretuta egotea indarra egiteko, esaterako Bruselara joatan baliabidezke. Midas erakundeak ematen ditu hainbat aukera, eta esate baterako kazetari batzuk joan daitezke ezagutzea beste komunikabide batean nola lan egiten duten. Adibidez, Nos Diarioko zuzendari orde Juri Carrazzoni da kazetari gazte bat oso bizkorra, eta joango da Bilagwebera, Kataluniara, Bilagweben hedabide digitalean nola lan egiten duten ikustera, gero badira jardunaldi batzuk eta egiten direnak, eta gero Martxelo Otamendik berak ere aipatzen zuen, ondo dagoela saretzea eta adibidez elkarrekin jutea Bruselara eskatzea noski baliabideak eta baita ere aitortza bat, ez? Eta soilik behin jarri dute Bruselatik polizia instituzionala Midaseko hedabideetan, eta beste eremu askotan Bruselatik dirua nolabait ere ematen den bezala hainbat arlotan, eta noski justifikatuta egongo dela, hizkuntza gutxitotan ari garen komunikabideok ere bagara Europako parte, guk ere zergak ordaintzen ditugu Europan, guk ere bozkatzen ditugun ordezkariak badaude Bruselan, eta horiek ere handik Europatik hartu beharko lukete erabakiak hizkuntza gutxitotako eta regionaletako komunikabideak laguntzeko, ze digitalizazioan jende askok badaki, baina argi dago dirua behar dela formatu desberdinetan edukiak egiteko eta lantaldeak mantentzeko, eta adimen artifizialaren gaur egungo garaian giza baliabideak izatea funtsezkoa da, ezin da dena robot baten esku utzi.
Midas erakundeak hizkuntza gutxituen hedabideak batzen dituelarik, kazetaritzak zer ematen die hizkuntza gutxituei eta alderantziz? Saria jaso nuen gauean, diskurtsoan, nik esan nuen hizkuntza dela komunitate baten giltza, estatu batean egon ala bestean. Hori nik uste ondo dagokiola Midaseko komunikabide askori eta herri guztietan, herri txiki guztietan funtsezkoa da hizkuntza horietako komunikabide sendoak eta komunikazio esparro sendo bat egotea. Horrek trinkotu egiten du herria, herritarrek jasotzen dute zein dan bere herria, gure kasuan adibidez euskarazko komunikabide askotan azaltzen dena 7 lurraldeak zein diren, gure herria zein dena agertzen du eta gure kultura zertan den ere jaso dezake modu hortan herritarrek ze. Inguruko beste hizkuntza hegemonikoetako hedabide handiek ez diete bat ere kasurik egiten hizkuntza gutxituei, komunitate txikiei, beraz argi dago gure bezalako komunikabideek egin behar dutela. Eta gero euskarak kazetaritzari nik uste ematen diola eta emango diola gehiago ere etorkizunean. Eta gainera kontuan hartu behar da, badirela Europan ere Euskaldun egunkaria eta berria adibidez aintzat hartzen dituzten beste komunikabide batzuk eta adibide bat jarriko dizuet. Duela gutxi, justu uste izan zela, saria eman zidaten egunean, Primorski Dnevnik eslovenieraz argitaratzen den egunkariko zuzendaria etorri zitzaidan behaien egunkariko zenbaki batekin eta bertan zegoen nik Iñaki Uriari egin nion elkarrizketa bat. Iñaki Uria bakizue Hamaika telebistako zuzendari izan zela 18 urtez, Euskaldun egunkariko lehenengo zuzendarietakoa eta haiek egin zuten itzuli eslovenieraz eta beraz guk euskaraz egin ditzakegun kazetaritza lan asko ere beste hizkuntza batzuetara iritsi daitezke edo demagun Hamaika telebistak egiten duela dokumental oso interesgarri bat eta hori ikusten dutela beste toki batean haiek azpidatzita. Gaur egun azpidatziak egiteko teknologia ere asko aurreratu da, beraz iruditzen zait guk hartu behar ditugula beste herrialde batzutakoak ere begiratu behar ditugula, ez garela bakarrik gureakin gelditu behar, haien gandik asko dakago ikasteko eta guk ere erabilitzakegu guk gure edukien artean sartzeko, baina euskarazkoek ere bidaiatu dezakete munduan zehar. Udalbiltzak antolaturiko geuretik sortuak ekimenari esker dabiltza 10 artista euren proiektuak garatzen Euskal Herrian barrena. Haietako bat da Goizeder Iturain idazle eta antzerkigilea. Geuretik sortuaken 3. edizioa martxan da, Udalbiltzak bultzatutako egitasmo kulturala euskarazko sorkuntza sustatzea helburu duena, tokian tokikotik abiatuta. Artistek Euskal Herrietako egonaldien bidez ingurunea ezagutzeko eta bertako istorio, paisaia eta jendearen aritik inspiratutako lanak sortzeko aukera dute. Egitasmo honen baitan parte hartu du Goizeder Iturain idazle eta antzerkigileak. Oraingoan bere ibilbidearen ohiko esparrutik, antzerkitik irten, eta literatura alorrean murgildu da, eraikinen inguruko gogoetatik abiatuta. Etxalar, Lesaka, Arantza eta bera herrietan egindako egonaldietan, eraikinen izaera eta memoria bildu ditu. Sortzaile moduan deskribatuko den ere burua, sortzea ikaragarri gustatzen zait. Aktore bezala lan egin dut, eta idazten hasi nintzen, antzerkia gustatzen zaidalako, antzerki obrak idazten. Eta hau izango da nire lehenengo aldia, antzerki alde batea utzi, eta literaturari edo ekingo dio dana. Guretik sortuak proiektuaren barruan, nire proiektuaren ardaz dira bertako eraikinak. Eraikin denak interesatzen zaizkit. Eleizak, dorretxeak, jauregiak, iturriak, eta eraikinak, baina gehiago eraikin hauen barruan gertatu diren kontuak, istorioak, ze pertsonaia bizi izan diran bertan. Eraikuntza hauek ze aldaketa eman duten, zertarako erabilizian lehen, orain zertarako erabiltzen dira, nik herri hauek ez ditut ezer ezagutzen, beraz, bertara nator begiak irikita, belarriak ere, herritarrak ezagutu, eta beraiek kontatzi datenaren arabera, jasotzera. Egonaldiak egingo ditut Bortzirako 4 herritan. Hasi nintzen Arantzan, egon naiz Lezakan, orain beran nago, eta falta zait Etxalar ezagutzeko. Tailerrak egiten ari naiz pixka bat, eskoletan eta, zentro askotan, eta gero etxeta juten naiz, eta zaharrekin biltzen ari naiz. Eta informazio gehiena noski, zaharrak eman didate.
Taldia, pasada bat. Denetari kontatu diate, behaien gazte garaiak, nola aldatu dan herria, kontrabandoan nola aritzi zian, emakumeak nola joate zian iparraldera lanera, bueno, milaka eta milaka historia, osea, eleberri bat idazteko baina informazio biltzen ari naiz. Bueno, sorkuntza prozesu honetan niretzako lagungarri da udaletxeko norbait nire aldamanien izatea, ze beraiek aurkezten diate pixka bat, herri bakoitzean ze pertsona izan daitezkeen interesgarriak niretzat, eta norengana jotzea aholkatzen didaten. Arantzan hasi nintzen, eta arantzan egon nintzen hainbat etxe bizitzetan, atea jo eta beraiek atea zabaltzen zidaten, eta bertan kontatzen didatenaekin, aurrenengo etxe bizitzan eman zidan izugarriko pista eta badakit nola amaituko dan. Osea, hango pista izango da nire ipuinaren amaiera. Eta gero eskoleta joaten ez baita ere, eta eskoletan tailarrak egiten ari naiz, sormen tailarra. Pixka bat baita ere, umeak herriaren ze ikuspuntu duten jakiteko. Eta hortik handi joan pixka bat. Eta gero egiten dudana da hori bai, egunaren amaieran, egunerokoa, dana idatzi, eta gero emango digu forma. Gaurkoan, Aizea Arrosa taldeko Tortolaraino bestearekin amaituko dugu saioa. Gogoratu, Hamaikaren webgunean eta sare sozialetan informazioa zabaltzeko aukera duzuela. Mila esker zuen arretagatik, ondo pasa asteburua eta astelen arte. Ana Goitia, zelan, ondo, ez da? Oni, hola Tortola, zelan zabiz ba? Esan duztie, kastin bete migule, enbiotela. Tanik pentsa dut, bizo batera hobeto ingo gule. Gizon bat elegidu bigu oso argi ez dauen postu baterako. Ia animeten zaren. Ederto kastina, hombre animaten hazen. Preparati daukela, ni ganera bilanaz kastinak eitzen, así que, kontan eguaz. Gizon bat bada matzistan, beste jokez garela berdinak. Batzuk zuen alde gauden, ez bazarete hain feministak. Gizontasunen keriekin, Tortolaraino, gu geurera aurrera egin. Espazioa behar baduzu, zuk hartu zeurea, zuzendaria gintari zarete aldatu mundua. Da nola egingo dugu, erditik